Inazio Retegi, eskatu indotzat, ia, zelan gurozun zure burua aurkeztu, batetuotzat, ez? Eta esan duzta esateko pedagogia zientifikoari buruzko hausnarketa egitea gustatzen zaion prejubilatua. Bueno, ba, potentzia horrekin, Inazio? Bai. Emungo zutitza oin. Listo? Arratsaldean. Bueno, pedagogia asko gustatzen zait, gustatu izan du zait, eta bain gaintik denbora eskaintzen diate, aztian lau egunetan, ba, kontrato relebari esker. Orduan, Twitterren, ba, aukitu nuen mundu bat. Mundu bat non doktora dutza bukatu zutenak eta editorialak publikatzen ez zizioten sintesiak aurkitu zitezken. Eta nemoun profesor emerito hartzen duten oitako jendiak, profesoriak, esperientzia handiakin, ikerketa handiakin, ba, beraien sintesiak ere eta lanak ere jartzen zituztenak. Eta hoietako bat, bueno, hoietako batzuk, ba, poliki-poliki iristen ari dira gure ingurutara berain izena eta bar, John Hattie, John Sweller, etc. Baina, ja, handela, bost urte eta ja, bere lanik eta ekarpenak agondileak dituzte eginak. Eta batez ere, bueno, ez dakit utopia deitu behar den edo distopia deitu behar den 727 kompetentzia horiek nola balatu eta zuntzun korda guzti horren ingurun. Bueno, ordu, horietako bat da, holandar bat izena duna Paul Kirchner, eta bere lanak egin nintzen, bere lanak egiten ditut, drive batian jarri, ezkerrian originala jartzen dut, eta eskuinean DeepL esker, DeepL.com, jo, itzulpen batzuk egiten ditu markakoak, nibelekoak gaztelera, modela ezinean dabil, bere atztik. Eta orduan euskerazkoak egiten ditu sintesiak. Bueno, eta orduan, honekin ari nintzen, aurretikan ebilik hemen beste ikastolen elkarteko jardunaldiakin, eta orko pedagogia 2.0 eta abarrekin, eta nahiko bueno, nahiko nekatuan ebilen, baina okurritu zitzaidan epistemologia versus pedagogia, horri bat montatu, PowerPointe, eta ziurrenik hemen artikuluntan agertzen zen ideak interesantak iritu zitzaizkidan, baina ziurrenik gehiago sakonduko nula, Moodle Mooteko presentazio bezala, bialtzen maldi manuen. Ondela bi urte, bueno, ondela hiru urte ere ondu nintzen, petxak utxoitako batzutan, eta aurrian bializiaten, gehiagik itxe egiten nulako. Tan bat, tan musika jarri, eta bat. Eta neukan pendiente, musikaren gaia, honin musika jartzen die beti izan aurkezpen eta bar, baina ez nuen izaten demonaik musika hortara iristeko. Tordun, experimentatze bat, pentsatu dut. Eta, hemen agertzen dien idea hauek, sintetizatzen alegindu naiz. Keynote-oitako batean. Baina ze gertatu zait? Agertzen dira testuak. Eta testua baldima dago. Eta nire hitzak hori irakurtzea baldima da, aburrimentua segurua. Bueno, aburrimentua nola esan dugu, aspertzia. Aspertze totala. Eta, erabaki nun, ba, txek, bueno, denak dituzu ezean, eh? Twitterren daude, Inazio Retegin sartu, eta hor daude, ba? Orduan, pentsatu nuen, bideo bihurtzia, ideak, epistemologia zer den, pedagogia zer den, eta ze lotura dauden, eta ze ikerketa dauden horien inguruan, horien denak bilakatzia bideo bat. Eta gero, nola denbora duan baitare, ba, gitarra afinatzen tai berrian,
Ba, hartzen dut, gara espant, eta egiten dut musika sartu. Bueno, orduan, honek izena du, lehenbiziko honek izena du, hause, espero dut aitzia, eta... Esan, ostirala dela, eta irakasen intzenean ostiraletan, azkeneko 10 minutuak egiten genitula beti, gaiaren inguruan, abestiak inta, ostiraletan jai. Orduan, iristen baldin bazaiko gazki denbora, bukaeran ingo dugu ostiraletan jai, 5 bat minututan, jolas bat. Guan honekin hasiko da. Nik irakurri beharrian, norberak irakurri, eta joa, idealen alitzateke apuntiak hartuko bazen dituzte. Baina hoi ezin dut eskatu. Beti esaten dit alabak, bukaeran musika korte handiak egiten ditu dela, baina... Orduan, iruditzen zait, hitzetan esplikatzia, baina interesatiago dela, irakurketari ere presentzia egitea. Eta idatzi eraskota egiten da. Bideo bat idazketa bada. Eta oralitatea zitzein du lehen, Antonia jaunak, eta rekuperatu nahi dut eskuz arkatz lodi bai, bost bai gizu ezea estalder, oitan bost zenbakiko badiela hobekin idaz dutenak, eta gertatzen dena ikasleak, umiak, bueno, aurrak hartzen dute, eta bara, baldartzen ditugu txikitatik, eta lodi batzuk, lehenengo estilografika bezala, lodiak eta akatzak rekuperatzenan kanpaina itxoga naiz. Bueno, orduan, guziontatik, hau lehenengo partia. Iruditzen zait ideak bastante argi gelditzen diela. Batzutan, bat bigarren aldiz ikusi liteke bideoa, etc. Baina,
ez daukago denboik. Eta ondoren gu hau, baita ere bideo jarri dut Twitterren, baina egingo dut aurkezpena, aurkitzen mahu botoia, hemendik. Bueno, orduan, konklusio batzuk, epistemologia eta pedagogia gai horren inguruan. Eta ondorioak. Bat, ikastea, irakastea, bi ekintza dira. Ez du balio, ikaste, irakaste, barra tartian jarri, eta horrei prozesua ditu, eta bat bakarra bezala konsideratzea. Hau oso garrantzitsua da, eta urtia dira, bere izten dugula, baina urtetan eoz informazio lekutan esango dizute, ikaste, irakaste, en procesos de enseñanza aprendizaje, una barrita y a correr. Estu, horrela, bueno, bi prozeso dira, vale. Bi ekintza. Eta horregatik hor urratu dutu. Bueno. Ondorengoa, ikaste taxonomiak existitzen dira eta oso onak. Ez bakarrik Bloom eta PISAk erabiltzen duten estrukturazio eta bat. Nei osoago iruditzen zait, Marzanoren taxonomia, alderdi kognitiboaz gain, metakognitiboa eta norbera izatia ere, self-system ere, integratzen dituelako. Eta bere inguruan, saiatzen naiz, ikaslearekin lortu nahi, edo ikaslearekin eraiki, edo, bueno, eraiki ez dakit, nola, hori bestu baten diskutituko duen. Orduan, ikaslearekin egin nahi duen ikaste hori, ordenatzeko garaian, Marzanoren taxonomia erabiltzen dut, eta gero, momento batean, presentatu behizetu hori irudi bezala, iristu bat dimaga. Baina. Irakasteak ere eraskotako daude. Orduan, neolitezke magistral frontal famatu horiek, non ni dakit, eta zuek entzuten zute, eta gesame hartzen dut alisto. Neolitezke irakaste esplizituak, ongi eginak, magistrala ez aparte, ez, magistrala da, ez, beste gauza da, beste planteamentu batzu dira. Ez dakiz ziur, existitzen dien berdin arteko irakasteek, ikastia bai, berdin artean egiten da, baina irakatsi, bueno, hoi best, diskutituko duena egon dimauzu, nahez bai. Asko gustatzen zait, ez da bai da. Bueno. Eta gozi honetan, irakaste kontuetan, iruditzen zait, badiela, oza pare bat ikusi beharrak, kontuan edukia, epistemologia, pedagogia, Piaget eta aitatu ditugun horik, eta ez dela, gure galan sartzen den hori, ez da bilela gure buruan organizatua, gure buruaren organizazioarekin. Nik esaten badiot, aro modernoa, eta noiz da aro modernoa gaur egun, bueno, hoi denak ez. Orduan, ezagutzen dugunak forma ematen dio, orain lan orain ikasteko erari, orain ezagutza, informazio ezagutza egiteko erari, etc. Orduan, distantzi horiek nola egin eta nola planteatu, ba, uste dut aztertu berdila Rosenzain, Barak Rosenzain, ez da oain gua, 1913ko ez da izarran, baina baina, sistematizazio bat du, irakaste esplizituaren inguruan, eta irakaste esplizitua ez da klase magistra frontala, beste, bueno, akusko du gehiago. Eta gero, lehen gurtian ere itzairu, ba, pedagogia 2.0, eta ez torun, jazta gorra ematen maio zute, ba, badaude lehen gurteko bideoak eta historiotaz. Bueno, eta keste refleksio bat egin nahiko nuke. Eta da, disiplinan baitako metodologia desberdinak ezagutzen dugu. Bueno, ni nola imestetan haitu nahi zen. Bueno, txikileak haitu nintzen dozen bat urte, eta gero batxillerri imeste ez da izan bat urte kontala asinaturetan, eta orduan bizitzen ikasi nuen. Zer da importantia? Gertaerak ezagutzia, gaia ezagutzia, edo gertaera eta ezagutza horrekin zer ikaste estrukturatzen dugun, akompainatzia. Bueno, orduan, disiplinan baitako metodologia desberdina daude, ba, nola da matematiketan eta filosofia, ozera, logika eta dinetan, metodo deduktibuak eta geho natu eta hipotetiko deduktibuak eta gizarten analitiko deskriptibuak izan leitezke, edo hermeneutikoak gehiago, interpretazioaren gaia, ba, filosofia tabarrez. Orduan, metodologia desberdinetan nola uztartu epistemologia, oda, aditua dakina, irakaslea dakina, eta ikaslea enteratzen joten dena, pedagogia. Ordu nola uztartu hori, ba, beste, ator urteako gaia. Bueno,
Aurre jarraituz, konklusio batzuk. Oain arteuek. Bat, zer dakiten, nire gelakoak, zer dakiten, eta aldela gabe, zer dakien bakoitzak, jakin berduz. Eta, gertaerak eta gaiak ezagutzia, arro batetik bestea eta aldatzen da. Baina, gertaera eta gaiak eta horien horren inguruan, representazio konzeptuala, konkapio, kapio, hartu, kaptar, konkapio, konzeptu hortik, nola raio, egiten duten bere, eta nola transformatzen den, eta egokitzen den, azberria edo, den ikasle horren konzeptuak eraikitzia, eta guk aditu bezala, transmititzen duguna, eta nola konfluentzia hori ginta, zango letzake epistemologia versus pedagogikaren einkizun edo planteamentua aurreatea beharra. Orduan, alde batetik, zer dakien gelak, zer dakien ikasle bakotxak, eta bestaldetik zer jakin behar duen. Eta, ontela, ja urtia dira, montatu zin eskandalo bat, irakasle batek esan nulako, askotan, ez dugula jakiten, zertan nari gean. Gaina, azteko zertan hori, ez da existitzen hor, itz batian, itzulpen horrena, gazteleraz, itz batian bakarra, eta frantesez. Bai? Elke, eta, bueno, euskeraz ditugu bentaja batzuk, eh? Bale. Ordu, zer jakin behar duten, zer jakin behar den, ikasle bakoitza zer jakin behar duen, jakin behar dugu, bineo, azaleko informazio izan litekena, sakona izan litekena, eta epe luzeko memorian gorde, eta egozin situaziotan erabiltzeko preparatua daukaguna. Transferitzeko kapazit, diena. Eta kago, transferitzeko hortan, nahiz eta mila entrenamentu egin, geopartidu etortzen da, eta igual, dejada gaizki ateratzen da, ez? Bueno, orduan, ez ditu bera bat filatu bet, gertatuko denik, eta barra. Bueno, eta orduan, aurre agarretu bat. Beste historia, piskatat, gogoeta bezala etortzen zaidana. Materiala, bitartekoak, bo, oso errexan dira, zu baldin mazkazu digitalizatu da, Twitterren, ozin lekuta garri zenitzake materialak. Baina, Moodle iruditzen zait, egiteen gune, edo zereginak eta guzi horren gune bihurtu behar dugula. Informazioa aldatuko zaigulako asignatura batetik eta gainekotatik, baina zer egiten, zertan ari gean ikastroiekin, sail honetan, eta barrogi jakintakoen, imaginatu estrukturatzen dugula ikastaro bat, behar bezala, bueno, neregatik Martzanoren ikuspegitik, estrukturatzen dugula ikastaroa asignatura batin, artearen historian. Kentzen diote informazioa, eta pasadezaket hori, mundu, nola, mundu garaikia dere historiara, eta kasi ekintza berak ditugu egiten ikasleekin, ikaste aldetik, etc. Bueno, orduan, Moodle egiten gune iruditzen zait bihurtu behar dela. Ez hainbeste, informazioa emateguna, informazioa edozin biretatik erraz eman litzekelaka. Eta, beste gogoeta txiki bat egin dut, ebalatzi hori buruz. Torun, niretzako, eta ez nahi zinioiz kondutista izan, minio, azkere gurtetan, ez da gizze pasatzen nahi zaidan. Ze pasatzen nahi izan, ez dugula eskubide ikasle bat ebalatzeko. Ni ez dut admititzen, nik ez dut admititzen, inork, ni ebalatu nazan. Nik egintako lana, nik egintako gazta, nik egintako ardua, nik egintako klasia, dena ebalatu liteke, ekintza, egintza, obra. Mino ni, gaizki atera zaidalako, gazta bat, klase bat, gaizki atera zaidalako, zer nahi, inutil bat. Nolako ebalazioak, bueno, aitaren, o nola da espiritu santuaren, semian ondakak, bueno, nolako ebalazioak egiten ditugu, zenbaitetan, bueno, onde urte batzu batek esaten zuen, ikasketa buru batek esaten zuen, ebalazioan artean, saltza rosa, arrazaldeko bostetan du, alakok, alako da, eta ebalazio izan herrien kasik insultua dira, etc. Orduan, filosofiako, etikako eta historietako gogoetetan eta interesatzen bat zaizue, niretzako egintzak ebalatu litzizke. Egintzak hobe, baina egileak utzi dizaion pake. Hau, norbera izate kontuet, bueno, oan sartuko gara pixkar kompetentziak, ez da izan badu denborak aldatzen zen. Ba, nekua. Iru minuto? Bale. Venga, orduan, ikasteak
ebalatu. Tez ikasleak. Irakasteak ebalatu. Berdin. Berrebente bain, kalidad total, nola zean, FQM ez da gizert, eta zuzendaritzakoak. Venga, ba, ebalatu behar jo. Zer dela, eta? Guk egin dugu lan, abai. Binogu? Mesedez, eh? Eta orduan, kendu ingen dituen ebalazio listetatik, personalizatu egiten zien historioak. Bueno, eta berdin, iritzen zait, materialak eta material horien erabilpenak ebalatu beharko genituzkela. Eta guztietan, estrukturatzaile nagusia, simplifikazioa. Bestela, bueno, a ver, bost urte da izango dira, kompetentziak eta zerrenda luzia bat daude, bakizut ez, geho, metadisziplinarrak eta, zemat adiz juntatzen dira. Aditzaina kompetentzia daude. Orduan, zerrenda luze luze egiteko batean, galdetu nuen batxilerraren hasieran, nola sentitzen ziren, preparatuak haietako bakoitzean, eta nola sentitzen ziren, bukaeran, bigarrenaren bukaeran, galdetu nien, bena batzen, bi generazio ikaslei, berronba personai, eta inditunek, kalkulatu ze evoluzio autopercepzio bezala zaukaten ikaslea. Eta gauza politxe gatera ziren. Eta ez genuen kompetentzietan lan egiten orduan. Egiten genituen, ba, hidrografiako historiak esplikatu, eta beraien mapak egin, eta bueno, bale? Bueno, orduan, simplifikazioa, ordena eta efizientzia. Denbora irabazi, jolaseako eta ostiraletan jai egiteko. Bueno, eta guzti hortako, zertan hitzaren inguruan aklaratu behar dugu. Horri ditzen diote, JAPTI eta kompainiak, Teacher Clarity. Eta jartzen dute, beraien eragile nagusi, berreunta mairu eragileetan, bigarrena, irakasleak, zer arraio egiten ari garen jakitia, konstientzia, irakasmetakognizioa, bueno, frantzesez eta zaten baute, inglesez, ja, eta gelditzen da, kompleto. Orduan, zertan ari gian, bat koma, berrogeita mazazpiko, zenbakiarekin, zeroti batea eginta, ba, ateratzen da, bigarren faktori importantena, bezala, bai, nola ditzen zaio, jatiren informetan, eta baitare EEF edo, Inglaterrako informetan, eta gandikota. Bueno, orduan, horietatik, ba, nahi duen entzat, interneten da daude, pun eman, eta dauzkazue, bideo, hola, bi minutuko bideo tanta jarriak, adibidez, kasu hortan, nola funtzionatzen duen, Rosen Zainek proposatzen duen, eta gara, bale? Ordu hori zuen kultura. Eta, bueno, tamen, bueno, mena esuntua da, hau izango nintzake pedagogia magistral frontal hori, non zeregina biali eta kasik ez ditugun denboik izaten zuzentzeko, etzera, eta bar, eta ebalozio egiten dugu, eta nolaz batxe bizirik atatzen, etzera, eta hau izango nintzake 2.0 edo taldetan lan egiten dugunean, eta azkenean ez dakiko zein egin du, zein egin duen, zein desarrollatu den, zein zegoen atzeago eta gehiago abantzatu duen, etzera, eta baitaren zalantzan dago, nahiz eta txalorik handienak, itzalditan eta gainekotan, horretaz hitz egiten dutenak eta eramaten dituzte. Bueno, eta 2.0 honetan, banak, abinak eta iruñaka, badago faktore bat oso importantia dena, eta da, erroreak ez errotzeko egin behar dugun lana. Eta horre sartzen da lehen ointako gugo eta hori, epistemologia eta pedagogia. Ni klimak eta azertu dure aurretik euraldia eta azta jarduten itzan, eta orduan zaten, bueno, bale, zuek ikusi, hipotesi bat egingo du, euraldia eta bat, zergatik gaitu eruia. Baten batek esaten zuen, eske kondensatu eta ez dakiz zerta, bolago txurro bat egiten zuen, haitu du lako zerbait jaren digan ez dirakaz batek esplikatu da bat, eta nik esaten ez, hain gero epizia egiten lako. Ez baduzue, hoi baina hipotesi hori beharrik, zertako hain berdini geofizikako prinsipioak eta esplikatzen, ez zetera. Bueno, orduan, 2.0 honetan, bere nagus, nola da, alderdirik zinezko egina dagoena da, errorearen gaia. Errorea, momentuan zuzen du herria horregatik, hor planteatzen da ebolazio formatibua ditzen denoen. Eta istantian, eta nire iritzirako, eta hau esan ingot. Hor egiten delana, ez da kalifikazioan sartu behar. Hogeita mabost aldiz egindu proiektua gaizki arkitekto batek. Eta zer, azkeneko ongi entregatu baldin badoz, zer raio baitu bertzai horrek kontu eskatzen. Hogeita amairu aldiz egindu gogo txarrez ikasle honetzea, bere lana, bukatu baldin mao, bueno,
diskutituko du hortan, eh? Baina esaitun, ja bukatzen. Eta azkereko, ba, izango litzake, planteamentua. Aurre ezagutzak, modelajea, oda irakastea bai, baina egin ez, ez du balio esatia, testu iruzkina horrela egiten da, eta sekulan bat egin ez. Nik, ez da gizema asenatura jitu ditut, ez da gizema editorial giratu ditut, eta arteko, liburu batian agertzen zen, lau konteren, irudiaren, iruzkina egina. Ez zun, selektibidadia probatzeko balio. Ez da ezer publikatzen, irakasleak produzitua, edo zen gaita ez. Egiten dugun hori, epistemologia aldetik perfektua den hori ere, sekulan ez gatrebitzen ez da, esateare, eta gero zuzentzen ditugu, irurogoi, bueno, oantxe zeitu niko ditugu ez, oantxe da badatu zuzenketak eta gainiko, eta hartzen ditugu, lizentzia batzuk ikara, ja. Oda, guk egin ez, modelu jarri ez, modelaje hori egin ez, eta gero ez egituta hori. Bueno, eta gero bestia hor, praktika akompainatu erena esan duguna, eta gero praktika autonomoa. Eta hor praktika autonomo hortan, gehiago sartzen dut, budelek eta gaino eskintzen dituztela aukera ondileak, autotzuzentzen dien quiz eta galdetegi egin traidanek. Eta gero kalifikazioan lehen esan duena. Bukaerako lana, a ber, arkitektu presentatu duena, balekoa da eta listo. Bai? Bueno, eta hor dut, erantzkin batzuk edo jarri ditu demen, iruga prinsipio eta nekin buruztu bukatu gota. Guztuz. Bueno, bat, prinsipioak. Irakasleak, toan gela, nola diak gela partekatuak eta irakasle kodi, kodozentzia eta saltze guzti, bale? Irakasleek ere, taldeak, jakin behar du ikasleak zer dakiten eta zer jakin behar duten. Eta hori, argitaletxe batek ezin du egin. Nere ustez. Hurrengoa, irakaslea bihurtzen ditu, batzutan argitaletxe proposatuta eta beste batzutan behak erigituratuak, informazioa eta zereginak ezagutza. Eta hau informazioa eta zereginak ezagutza bihurtzia argitaletxeak ezin duen. Bueno. Eta irakaslea bihurtzen ditu, ezinbestekoa da akompainamendu personalizatua eta egokitua. Lehenu saltako erroreak eta ez errotzeko, bale? Bueno, a ber, diogatzute. Hala. Azken finean, epistemologia jakituna irakaslea da. Pedagogia jakituna irakaslea da. Eta irakaslea da, aditu jakituna. Eta ikaslea gehienetan, guk uste baino, azberriago. Eta zesanik ez, baldin baditugu, gehi ikasle, amaretik, lau gutxinez, kasik nobato batzu dira, iruzkina egiten, etcétera, etcétera. Orduan, nola atendu ditu behar ditugu goiadenak. Imposibilia da inklusibitatea eta planteatzia, ez baldin badakigu zer dakiten, zer jakin behar duten, zer eragin egin dudanik, irakasle bezala, garapen horretan. Aio. Eskerrik asko, Josu. Galderarik, Inaxentzat? Pare bat minutu ditugu, eh? Oso ondo, Inaxi. Bai?